Indar bat dabilor. Aldatzen doan indar bat. Dena aldatzen duena. Dena aldatuko duena. Gorputzok zeharkatu eta bizi gaituen lurralde honetan barrena zabaltzen doana. Kanpo azaletik eta sakon barruan, pentsatzeko moduetatik eta egiteko gogotik mundua aldarazten etengabe. Ekinean eta eskutik eskura, sentitzetik sentitzera, eta bertatik bertara, norbanakotik taldera eta herritik mundura. Eta ibilian goazela, norabide eta ikasbide anitz eta ugarietan sakontzera, probatzera, ausartzera, aurrera begira eta elkarrekin sortzera gonbidatzen gaituen indarra gorpuzten goaz. Entzungabe ere, Mercedes Sosaren urruneko ahotsak abiarazi digu gaurko goizaren esnatzea. Dena, dena aldatzen da, eta dena aldatzen denez, baita ni ere ezinbestean. Eta 15 urte hauetan, 7 topaketa eta 11 egiteko ari garela, ni neu aldatu naizela diot, zu zeu aldatu zaren bezala. Eta gurekin batera beste guztiok ere bai. Dena aldatzen doan honetan, guk geu ere aldatzea aspaldi erabaki genuela. Dena aldatzea, iraultzea, askatzea. Bide horretan batu ginen eta bide horrek jarraitzen du gure iparra izaten. Aldatzen goaz bai, eta euskal feminismoaren aintzindari feministen ondorengoak garela ahaztu gabe. Gure genealogia feministen aitortzatik sortu eta egin gara feminismoan. Zapalkuntza hirukoitzaren ikuspegiaren aitortzatik askotariko zapalkuntzen elkarreginaren intersekzionalitatearen norabidean. Bilgunea gara, jendarte eredu alternatibo bat eraiki nahi duten subjektu feministen bilgunea. Belaunaldiz, belaunaldi, elkarri entzun eta elkarrekin ikasten gabiltzanak. Aldatzen goaz, bide zidorretatik eta erdigunean kokatu guran. Proiektu politiko, oro bat eraikitzen, trantzizioa norabidetzen, ideiak eta moldeak berritzen, eta nolakotasunak eztabaidatzen aritua gara. Euskal Herriaren burujabetza feminista zertan datzan ere definitzeko urratzak ematen ari garenak. Ondo bizitzea eta bizitza duinaren eta herri ereduaren nolakotasunaren inguruan lidergo feministaz diar dugu. Eta botereaz, botereaz ere berba egin gura dugu. Aldatzen goaz, sareak josteko jostorrantzak dantzan ipinita. Ari biloak eta muturrak bata bestearekin lotzen batzuetan. Askatzen bestetan, etengabe bilusten eta jansten, elkari gurtzian eta elikatzen. Etxe barruko bilgunean zein mugimendu feministarekin sortutako aliantzetan. Aldatzen goaz, eta bide anitzetatik ahulduntzen. Gorputz hauetatik eta gorpuzten ditugun borroka guztiekin. Gure bizitzen aldaketarako protagonistak bilakatzen. Jabetze bideak urratuz eta aldi berean boterearen jabe eta desjabe izan gaitezela jakitun. Gure gorputzen eta bizitzen ahalduntzetik eragiten digun modu honetan eragiten. Aldatzen goaz, elkarlanean, aldaketa sozial eta politikoaren bidean. Herri mugimendu, mugimendu sozial eta jakintza esparru anitzekin elkarlana sustatzen. Beste borroken ikuspegiak eta eresmu desberdinetan lanean gaudenon artean ere igurtzia bilatuz. Aldatzen goaz, gorputz osasuntsuetan arakatuz. Emandako aurrera bideak asko izan arren, gure gorputzetan, komunitatean, lurraldean zein pentsamenduetan eragin duten gatazken zauriek gure gorputzetan diraute. Sendatzea prozesu individual kolektiboa da. Gatazkek zeharkatutako gorputzak garenaren kontzientziatik elkarri entzunez, begiratuz, sentitu duguna hitzetara ekarri eta elkar aitortuz osatzen goaz. Aldatzen goaz, biltzeko gune eta uneetan, egoteko moduetan. Zuztar sendoak dituen zuhaitz indartsu bat elikatzen dugu, etengabe gure baitan. Denak izan gara eta gara osotasunari zentzua ematen diogunak.
euskeraz pentsatu eta euskaratik sortu ditugu diskurtso eta praktikak. Euskaraz feminista gisa pentsatzeko, ekiteko eta sentitzeko aukerak eskainiz. Eta beti, hango eta hemengo feminismoak eta feministak bidelagun. Borroka feminista internazionalista ere badela sentitzen dugulako. Gora herri askeak, ezinbestean feministak. Bilgunea osatzen dugun guztion indarra dago gaur Berriozarren. Bilgune feminista sortzeko lan egin zuten feminista nekaezin guzti horien izerdia. Ordu txiki eta luzeetako bilera eta asanbladak antolatzen aritzen zaretenon kemena. Kartelak eta eskuorriak banatzeko itzorduak egiten dituzuen kideen kalea hartzeko naia. Txosnatako txanda amainezinetan herriak eta gorputzak dantzan jarrin dituzuenon errima eta doinuak. Txostenak edo prentxarako gutunak idazten lotan gelditu zaretenon berba jario dialektikoak. Aurpegiak estaliz barruko indarra esnagastea lortu zenutenun urduritasuna. Eremu erosoetatik irten eta herrikideari koloreak ateratzeko gaitasuna izan duzuenon ausardia. Kotxeak antolatu eta urte-zurte topaketa hauetara etorri zareten lagun guztien epeltasuna. Kideari besarkada bat eman eta horri autodefentsaren bidean izaera politikoa eman diozuen guztien babesa. Urteak joan eta urtean etorri. Berriz elkartzen diren begiradak batu gara Berriozarren. Ahazten ez diren konplizitate keinuak. Aspaldiko bilera batean talde txikian entzundako ahotsen oihartzunak. Gabiltzanak eta emaginak garenak. Gosaritan emarauna hartu eta kuleroak erasten esnatzen diren horiek denak. Eta ziegaren barroteen atzean sentitze feminista horri zentzua ematen dioten kideak. Erbestean direnak, etxean nahi ditugunak, joan direnen ametsak eta oinordekoak. Euskal Herriaren eta Euskal Herri feministaren iragana, orainaldia eta etorkizuna gara. Eskerrik asko eta besarkada estu bana, saregile den denoi. Alaitz, Amaia, Miren, Nora, Ana, Irati, Izaskun, Saioa, Maite, Ekine, Oiana, Kizkitza, Nagore, Edurne, Leire, Inder, Naiara, Eneritz, Malen, Idoia, Amaia, Garazi, Iratxe, Rosa. Indar bat dabilor, dena aldatzen duena, eta gu ere etengabeari gara gure ametsen koordenadak hitzetara ekartzen. Horrela hasi gara, inguratzen gaituena eraldatzen. Gai izan gara eskutuan diren errealitateak ikusarazteko. Ezenari izen-abizenak jartzeko, gure borrokei gure neurria hartzeko, gure egiteko moduak berrikusteko. Hitzak ere kendu dizkigun sistema patriarkalari bestelako hizkuntza batekin erantzuteko. Ez, hetero arau hau ez baita gure bakea. Prekarietateari planto eginez bizitza duinera salto. Beldurrak gurekin jai duelako, ekin autodefentsa feministari. Gure gorputza ez dagoelako salgai. Abortua libre eta doain nahi dugulako. Nik erabaki eta nik gozatzen dudalako. Bilustuz jantziz, amaika egiteko ari garelako, jostorratzak beti dantzan. Euskal Herriaren burujabetza feministaren bidean goaz, trantsizio feminista bera mai gainean jartzen. Feminismoak egingo baikaitu herri, egingo gaitu libre. Eta horretan ari gara, amesten, pentsatzen, josten, margotzen, dantzatzen, eztabaidatzen, lastantzen, gozatzen, topatzen, haserretzen, sentitzen, antolatzen, borrokatzen, abesten, ikasten, biltzen, bilusten, begiratzen, estaltzen, idazten, bizitzen, sortzen, babesten, zaintzen,
etengabe elkar egiten eta elkar gorpuzten. Indar bat dabilor. Gugandik dator. Guganda eta gurekin batera gorpuzten doa. Botere feministaren inguruan gaur. Eta bihar seguruena Euskal Herri feministaz. Indar bat dabilor. Sentitzen duzue? Bai, indar bat gara gu. Gu geu gorpuzten dugu eta gu geu boteretzen gaitu etengabe. Indar bat gara gu. Gora borroka feminista! Gora boteretze feminista! Bueno, esan bezala, ongi etorria guztiok zazpigarren topaketa feminista huetara iritsi dia, el día de Mateo, pixkat, baina bueno, hemen gaude beste urte batez hausnartzeko gogoarekin eta zue guztiokin hausnartzeko gogoarekin. Dakizuen bezala, bueno, ohar batzuk ingoitute pixka batea hasi aurretik, bueno, dakizuen bezala egun osoko egitaraua daukagu, goiz osoan zehar mahai inguruan egongo gara, mahai inguru, bueno, xelebre bat iten saiatu gea, ea nola ateratzen zaigun esperimento txikia, ea zeiritze zaizuen. Baina horretarako behar dugu zue guztion babesa eta hori iritzia jaso eta guzti hori. Eta bueno, gero ordu bitan bazkaria izango dugu, hemen ondoan, frontoian, eta, bueno, usted jaso dezuela danok panfletua, eta hor jartzen dudana oso txukun, baina esan diate berriz ere, bakizu bilgunekoak nola gean, berriz ere ohartarazteko gauza guzti gainean da. Eta, bueno, ba, lauter ditan hasiko dira tailerrak, arratsaldeko 10 tailer diferenteak, eta eskertuko genizueke Laura Kalderaia abiatzea hemendik, bueno, jango degun tokitik Euskal Herria plaza alderan informazio gune bat egongo da eta han azalduko zaizu eta hierbakoitza nun izango den zehazki. Bale, baina lauter dietan hasteko, ba lauetan edo gerturatzea komeni. Bale, komunak ere dazkazue hor ondoan, altxana izan ezkeo, eta ustez momentuz hoiek direla hoiek bueno, banatutako karpetetan dakazuela ere bai bidelagun feminista iteko guzti hau aurre ateratzeko ekonomikoki ere sostengoa behar dugu eta bueno, animatzen bazeate bakigu garai zailak diala edo ez oso erresiak beintzat eta bueno, aukera dakazuena asko eskertuko dugu zuen ekarpen ekonomikoa ere. Beste batzuk ere bai, Así que, bueno, ba, esan bezala hasingo gea, bestela ni pixkat enroiatzen naiz, eta esan bezala, bueno, mahai inguru bat izango dugu orain, ordu bat aterdik ordu biak bitartean. Mahai ingurua esan dizuedan bezala pixka bat xelebrein nahi genuen, edo nahi genuen puskatu ba, beti batzuk itzein eta besteok publikoan sortzen dian ba, arrakala horiek edo bueno, bretxa horiek o botere harreman horiek izan daitezke momentu batzuetan eta horregatik bueno, ba hiru edo lau pertsona hitza eman barrean, ba mordoska batei emango diegu hitza gaur, baina nahiko genuke ere zuek parte hartzea, bueno, zuek danok parte hartzea. Badakigu ez dela erresa, plaza bueno, handia dala, jende asko gaudela. Baina, bueno, iruditze zaigu ere konfiantzasko espazio badala eta hemen gertatzen dana, ba, pixkak jokalekoan gelditzen dala, beraz, lasai zentzu horretan esate zuena ez dala, hola, ibilbide luzeak, luzerik ez du ingo behintza kanpora, guretzako bai, guretzako geldituko dugu. Eta orduan, bueno, zentzu horretan animatzea zuek ere danok hitz egitera eta zuen iritzia partekatzera. Nei tokatu zai pixka bat denborak eta hola kudeatzea,
eta ardun esango izuet zet artetan, bale? Dakazuen aukerak mikrofonoa hartzeko, ez da edozein momentutan izango. Ba, izlariek 5 minutu hitz egingo dute, bueno, hola tartekatuta, eta gero tarte batzuetan, ba, 10 minutu, 15 minutu edo izango ditugu ekarpenak egiteko. Beraz, jendeak hitz egiten du neinean, ba, jungaitezke pentsatzen ere, ba, zer pentsatzen dugun horren inguruan, ze iritzi dakaun, eta hola gero, ba, galderarik edo ekarpenik okurritzen bazaigu, ba, errixago izango zaigu 10 minutu horietan botatzea. Bale, eta era berean, bueno, eskatuko nieke berriz ere, badakit esan dizuegula, baina berriz ere, ba, izlariei, hola, puntual xamarri izatea eta nik egin behar ez izatea poliziana gehiegi de, jazta, ja bukatu behar dezu, bale, ordu, bueno, nik jongo naiz abixatzen eta, bueno, ziurrenik oso ondo ateako da. Bueno, komentatu igute, 15 urte pasa dira, eta oraindela 15 urte, batzuk berdintasunean oinarritutako Euskal Herria sortzeko apostua egin zuten eta zea ez edonolako apostua gainea garaia etzan bat ere erresa esango nuke gaur egun feminismoak bizi dune bueno ez dakit gorakada dan edo indar hau ez zegoen orain dela 15 urte ez zegoen beintzat artikulatuta edo hain metatuta sakabanatu zegoela esango nukenik eta batzuk, ba, 21. mendeak ematen zizkigun uste berri hoiek, edo bueno, nola baite gako berri hoiei, ba, begifinarekin begiratu zioten, eta asmatu zuten, ba, bilgune feminista gaur deitzen den formula hau, eta oso egoki gaina, edo oso, bueno, nik uste asmatu zutela bete-betean batzuk. Lengoan Berriozaren egon itzan, bueno, genealogian liburu aurkezten, eta emakume pila bat etorri zian, Berriozarkoak asako kurratu duelako, eta etorri zan emakume bat, eta pixka bere esaldi batekin gelditu nintzen, asko gustatu zitzaidan, askotan aipatzen ditugu ez, betaurreko moreak, eta beak esatezun bai, baina betaurreko more horiei, tartean behin, pixka guata pasabertzaile ez, edo garbitu inberda. Eta nik uste 21. mendean da orain dela 15 urte ba batzuk hoizein zuela eta erakutsi zigutela ba bueno beintzat bi urtetik behin topaketetan aber pixka pasa eta aber ondo gauden edo ez asko gustatu zitzen ze asko dezatu betorreko moda eta hoiek ere garbitu inberdia eta hola pues hobeto asmatzen dugu zer nahi dugun egin. Bueno, erreferente nazional bat behartzala uste genuen egin genuen egiten ari gara oraindik eta bueno, ba, esparru sozial oso diferentetatik, ugarietatik gentozen horiek, ba, gentozen horietako batzuk, noski, ba, elkartu gara gaur hemen, eta elkartzen joan gara 15 urte hauetan, markatu. Esango nuke 15 urte eta gero, ez guk bakarrik, baina Euskal Herrian borroka feminista asko indartu dugula elkarrekin, indartu dugula mugimendu feministak Euskal Herrian izan duen batzeko joera horrengatik, aliantzak erdiesteko gaitasunagatik, eta hemen gaudegu eta falta dian guztien hoien indarra ere bai. Ustez lortzen ari garela, eta aldaketarako indar batean indar bilakatzen ari garela, esparruz esparru, boteretzen ari garela, eta aldaketa txiki eta handiagoak ere sortzen ari garela, edo sustatzen ari garela. Borroka basei zutenek, orain dela urte pila bat, ba, sinistu zuten Euskal Herria aldatuko zutela, eta ustez, bueno, ba, gertuago gaudela, aldaketa horretatik 15 urte hauek eta gero, edo pixkatatzerago ere egun jungintezken, ez, ba, orain dela 40 urte edo pasadia feminismoa Euskal Herrian sortu edo antolatu zanetik, ez? Eta iritz ez da irabazten ari garela, dudarik gabe. Eta permitituko diazue, baina uste eta hau badala galtzaileak eta irabazleak dituen borroka bat, galerak eta irabaziak dituen borroka bat, ze gauza batzuk irabaziko ditugu eta beste batzuk galdu, eta galduko ditugunak dira ba, privilegio horiek, guk dazkagu batzuk, gaur begiratuko ditugu, eta kanpoan daudenek ba, ere dazkate beste batzuk, ez? Orduan horiek galdu
galdu inbiar dia. Eta orduan, bueno, pues galtzai ez dakit, baina galera batzuk izango ditu borroka honek. Horregatik gaur horrei erreparatu nahi diogu, privilegioei, botereari, boteretze prozesuei, aldaketarako dakagune ahalmena eta indar horrei, boterearen ertz horiek, ez, pixka bate ikusarazi nahi ditugu gaur, ze korapilo dazkan, horiek askatzeko zer egin behar degun, bueno, guzti horri buruz jardungo dugu gaur. Esan bezala, maien guru zabala dakau, ez naiz ez da gogoratzen zenbat dian, baintxe bertan, astu intzait. Baina, bueno, espero dute gozatzia eta hoxe, zuen iritziak ere gurekin partekatzia, bale? Bueno. Ba, hola mukiak entzaitu. Bueno, pixkanaka jungo geha gaian sartzen, mamitzen guzti hau gaurko goiza. Eta, bueno, esan dugu askotan, boterea ez dagoela bakarrik estatu egituretan, edo harreman ekonomikoetan, ez dela goitik berakoa soilik, boterea non nahi dagoen elementua dela, harreman guztietan, ez, zirkulatzen duela, horregatik begiratu behar diogu ere gure buruari askotan. Boterea ere behar dugu elkarrekine aritzeko, gaur honea etortzeko, ere bai. Eta Euskal Herriaren burujabetza prozesuan, ba, indar kolektibo hori eraikitzeko, ez? Proiektu beraren parte izateak ez du, ez gaitu alabeharrez berdintzen, esaten un bezala, ba, gure artean ere diferentzi ez gain existitzen dialako ere asimetriak, edo botere asimetriak. Eta, bueno, pixka guzti horrekin hasi nahi dugu.